Arluxetiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza. RFU izena, botanikan kruziferoen familiako landare belarkara, urterokoa edo bienala, irregularki lobulatutako hostoak, lore zuri-gorriskak eta sustrai tuberkuludun jangarria dituena. Uzeiren sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoa topatu dugu RFU hitzarentzat. Lutxarbi. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko. Horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Nikolai Gogolen Arimailak maixulanatik pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Itzulpena Jose Moralesena da. Esaterako, karramarroak eta arraintxo ondo xigortuak ipin inguru guztian, eta esparlano okela xeatua tartekatu horremen, eta onjoak, errefauak, tipulak, azenarioak, babak, txiki-txiki eginik dena. Eta ez legokek txarto beste raboil batzuk ere eranstea, ez da?